Bordeleko auzitegi administratiboak memoria eta partekatzeak elkarteari arrazoia eman ondotik, Biarritzeko herriko etxeak Lanegrez auzoaren izena aldatu beharko du. Herriko etxeak helegitea aurkeztuko du. Frantziako hezkuntza ministroak laster lekuko hizkuntzetan idatzitako liburu zerrenda bat jasoko du eskoletako programetan ikasgai eduki gisa izateko. Argia Oltzomendi irakaslearekin aipatuko dugu gaia jarraian. Arratsaldeon ikusentzuleok eta ostiralero bezala asteburuko gure hitzordu proposamenak ere eskainiko dizkizuegu, baina lehenik Paueko nekazaritza ganberako hauteskundeak izango ditugu aipagai. Ez galdu. Departamentuko nekazaritza ganberako hauteskundeetan LB sindikatua izan da indarri bozkatuena Lapurdi Zuberoa eta Nafarroa berean. Hago gira gure emaitzetaz, departamentu mailan rotarat gutxi gora bera 9.000 bozkazale ziren, horretarik erdiak baizik ez du bozkatu. Eta eskuali juntarat lotzen bagira, beraz ez ditugu xifre ono fin-finak ukanak, baina gu badakigu eskuali mailan 2.200 bozkazaletarik 1.000 baino gehiago gure sindikatarenako bozkatu dutela, eta gelditzen diren 1.100 beste bozak, FDSOA eta zerraren arteko bozak dira, behaz nahi dugu LB sindikata argi eta garbia entzinari dela. Departamentu mailan FDSak gehiengoari eustea lortu du bozen 155-arekin, baina 2019an baino 556 boz gutxiago jaso ditu, eta eserleku bat gutxiago izango dute, 12 orotara. Bigarren bozkatuena LB izan da bozen 122arekin eta eserleku kopuru berberarekin. 2, hain justu. Paueko nekazaritza ganberan hirugarren indar bozkatuena zer edo koordinazion jugal izango da bozen 120 ingururekin. Azken hauteskundeekiko beren boz kopurua bikoiztuta. Eta hauek ere 2 eserleku izango dituzte. Biarritzeko Lanegrez auzoak izenez aldatuko du. 10 urteko batailaren ondotik Bordeleko auzitegi administratiboak arrazoia eman dio memoria eta partekatzeak arrazismoaren kontrako elkarteari. Orain Biarritzeko herriko etxeak 3 hilabete ditu izena aldatzeko. Alors, c'est une déception, bien sûr. Atxigabetuak sentitzen direla dio Maide Jangostegi Biarritzeko auzapezak. Bere lanetan ez dute lortu azaltzen justiziari Biarritzeko herritarrentzat garrantzitsua den izen hori ez dela arrazista. Izen aldatzeak erren nahi du bere arrazoa ezabatuko dutela historian, beraz desagerraraziko dutela. Ça veut dire effacer sa trace dans l'histoire de la ville, et ça veut dire la faire disparaître. Elkartak borroka abiatu zuen kontsideratzen duelako Lanegrez izenak konotazio arrazista eta sexista duela. Patricia Egez elkarteko presidentea pozik agertu da erabakiarekin eta gaineratu du ez dela elkartearen garaipena baizik eta guztiona. Dioenez, giza eskubideen erdiespena da. On va faire un recours. Herriko etxeak bere aldetik argi utzi du helegite bat aurkeztuko duela Estatu Kontseiluak. Biarreztarren izenean ezin dut zigor hori onartu jakinda badugula azken aukera bat justizia konbentzitzeko eta historia azaltzeko. Une dernière possibilité de convaincre la justice et de lui expliquer vraiment ce qu'il en est. Gogoratu behar da Lanegrez izena lekuan bertan ostatu bat zuen emazte esklabu ohi batengandik datorrela diotela batzuk. Beste batzuk ordea Lanegrez hitz gaskoienetik etortzen dela diote. Dena delakoa, memoria eta partekatzeak elkarteak arausta izen euskalduna jartzea proposatzen du, bertan zegoen etxalde baten izena hain zuzen. Frantziako hezkuntza programetan tokiko hizkuntzetan idatzitako obrak presente izateko prozedura martxan da. Kolektibo batek abiatutako desmartxari esker tokiko hizkuntzak ere ikastetxeetako programen parte izatearen aldeko eskaerak 16.000 izenpetura bildu ditu. Argia Oltzomendi Baionako Unibertsitateko irakasleak kolektibo horren kide da. Azaldu dunez, Amin Malouf Frantziako hizkuntza akademiaren arduradun nagusiak ekimena babestu du. Delegazio horrek itzordua badu Amin Maloufekin, eta orduan itzordu horri begira, galdegina izan zauku zerrenda baten muntatzea, eta zein liburu hobets ginezaken, eskoal literaturan, garaiak kurutzatuz, generoak kurutzatuz, horrek egan nahi du poesia, saiakera, elebergia eta antzerkia.
Eta emeki zerrenda hori muntatu dugu eta zerrenda hori igurria izanen zako. Euskal Herrian 10 bat irakasle aritu dira euskal hizkuntzetan idatzitako liburu zerrenda hori osatzen. Orotara 21 bat autore eta liburu hautatu dituzte, horien artean Bernat Etxepare, Axular, baina baita Itxaro Borda edo Bernardo Atxaga ere. Aukeraketa egitea zaila egin zaiela nabarmendu du Argia Oltzomendik. Da ez dela egesa, autu baten egitea, jakinez badirela autore garaikideak, badira klasikoak, badira zaharragoak, generoak ere hor dira, badira poetak, baditugu eleberri gileak, antzerki idazleak, baina poliki-poliki zerrenda bat osatu dugu. Dena dela kolektiboa pozik dago emandako lehen urrats honekin. Jadanik iduritzen zauku urratsa handia dela, eta konten gira gure gana jin baitira, eta autore horian ezagutzeko parada da, bereziki jakin dezaten frantseseko programak lantzen direlarik, badirela ere literaturak gure hizkuntzetan, badira autore biziki ezagunak eta ospetsuak gure hizkuntzetan, eta autore horian eta beren obren ezagutzarazteko manera bat da. Hizkuntza bakoitzeko literatur proposamenen zerrenda eskutan, Amil Malufek ikuskaritza orokorraren gana joateko engaiamendua hartu du, obra zenbait programetan sarrarazteko helburuz. Ikusteke dago zer segida duen ekimenak. Ikus-entzuleoko ostiralero legez, asteburuko hitzorduak proposatuko dizkizuegu, lehena kanbon, goizeko 10:30 goiti bihar Pontx Pailazoaren ikusgarri berria denak plazara izeneko ikuskizuna estreinatu zuen azaroan, Joanes Etxebestek ezagutu genuen Pontx Pailazoa duela urte batzuk goazen telesailean egintzen ezagu, baina itzinetik ere hortze bilen, bere ikuskizunak prestatzen gaztetik hasi baitzen, ze saltxa, etxeko altxorra, gelara bezalako ikuskizunekin, eta orain denak plazara izeneko ikuskizunarekin dabil, eta Joanesekin batera Alazne Etxeberria aktorea dabil, esan dugu, Saran azaroan bere sorterrian plazaratu zuen ikuskizuna, eta bihar goizean 10:30 goiti urririk kanbon ikusteko aukera izango dugu. Hortxe beraz gonbita, eta kanbon Pontx Pailazoa ikusi ostean musikaz gozatzeko aukera ere izango dugu, kasu honetan beste proposamena Arrangoitzen, ez da? Bai, ala da, Arrangoitze Basusarriko ikastolak 10 urte, betetzen baititu aurten, 10 urte jadanik, duela 2018an beraz lanean hasi ziren 9 aurrekin, orain 65 eta segitzen dute aintzina proiektu hainitzekin, hemen Baiona ondoan euskara sustatzea ere beharrezkoa iduritzen zaielako, ala diote, eta bihar arratsaldeko 7:00 goiti, beraz Arrangoitzeko antzokian 4 taldek kantaldiak kontzertua eskainiko dute, bazterrak alaitzeko, PLT taldea, Puntiuka Kots, Bad Sound eta DJ Bull ere bai, sartzea 15 eurotan, beraz hor izanen da, animazio frango, Arrangoitze Basusarriko BS bat ikastolaren inguruan, 10. urte muga dutelakotz, eta kantuz musikan ospatuko dute hori, bihar arratsaldeko 7:00 goiti, erran bezala Arrangoitzeko antzokian. Eta Arrangoitzetik goazen xista bat eginen dugu Siberuraino ala ere, maskaradek aintzina segitzen baitute erri-zerri, Altzai eta Lakarriko 21 bat gaztean eskutik, eta igandean ligin izanen ditugu egun osoan, hor bada gatz eta piperren badakizu, jauteriak direla, azkenean Siberoko jauteriak, eta hortxe ditugu pertsonai guztiak, xorrotxak, buameak, abanaundia, pitxu, dantzariak ere bai, erran bezala itzordua ligin beraz igande untan, eta asteburu untan utxe egiten balima duzu, lasai helduden asteburuan pagolan izanen ditugulako, Altzai eta Lakarriko gazteak nerea. Mila esker, Frank, eta maskaradetan inspiratuta dagoen maskaroa ikuskizuna ere proposatuko dizuegu. Maulen ikusi genituen, izan ziren baitare Donapaleun, Luuson, eta oraingoan Donibane Loitzuren izango dira, ez da, Jurre? Horixe, maskaroa ikusgarria antolatu dute tanka salan, Donibane Loitzuneko tanka sala berri horretan, proklamazio zabala eskiniko dute aurten, eta horien artean dago maskaroa ikusgarria. Txingilik dantza taldeak eta berritza elkar
elkarteak lankidetzan, esan bezala Maskaroa ikusgarria estrenatu dute duela hilabete batzuk, Eneko Gil koreografoak gidatutako ikusgarriak, maskaradak hartzen ditu ardatz, esan duzun bezala. Hain zuzen, maskaraden bi aldeak islatuko ditu, zibilizazioaren alde batetik, eta baita alde basatia ere dantza kontemporaneoa eta tradizionalaren nahasketa bat da emanaldi hau. Ikusgarria, beraz, tanka gela horretan, arratsaldeko 5 hasiko da, eta sarrera 18 eurotan salgai izango da. Mila esker Jurre, ikuskizun ederra benetan, eta Donibane Eloitzunen ikusteko aukera ez baduzue, laster ere biarritzen izanen dira. Ikusentzuleo, guk gaur Maskaroarekin agurtuko zaituztegu, igandean itzuliko gara. Izan ongi!